Bizikidetzaren eta gure ikaslegoaren integrazioaren kontrako eraso bat salatu nahi dugu gaur hemen. A ereduan ikasten duten ikasleen integrazioan egin den lana egiten ari dena bortxaz moztu nahi dute irakasle erdaldun elebakarrei emanez haien hezkuntza orduak. Lekarotzen gaur egun 4 taldek osatzen dute A ereduko lerroa. Oso talde anitzak eta konplexuak dira. Ikasle migratzaileak, eskolaratze berantiarrekoak, behar handiko taldeak dira. Ikasturte honetan adibidez, 4ek elkarbizitza interbentzioak behar izan dituzte. Horrela azken urtetan zentroko funtzionarioek hezkuntzan esperientzia zabala duten langileek alegia, bere gain hartu dituzte ikasgela horiek, helburu zehatz batzuekin. Jarraipena, koordinazioa eta integrazioa, hain zuzen ere. Hezkuntzako langilea garen heinean, hezkuntzan sinesten dugulako, hezkuntza integraziorako eta gizartea eraldatzeko funtsezko tresna dela sinesten dugulako. Orduan, ze komunitate motak gara ez baditugu gure senide ahulenak babesten? Nola ez ditugu gure baliabide eta ahalegin handienak beraiei zuzenduko? Neurri honekin bertan bera gure ahaleginak. Horrela ba, dei bat luzatzen diegu neurri hau defendatzen duten sindikatu buru hoiei. Lanpostu hauek mantentzeko kosta ala kosta borrokatu nahi duten sindikatu hoiei. Eta galdera hau egin nahi diegu, gure lan estresa prebenitzeko eta gure burua babesteko urteetan zehar egin nahi izan ez duguna, benetan zuen langile gaztetxoenei eta esperientzia gutxien dutenei eskainiko diezue? Izan ere, denok dakigu lekarozera 9 edo 12 eskola ordu ematera ez direla zerrendetako lehendabizikoak etorriko. Hezkuntzan esperientzia luzea dutenak, edota sindikato buru horiek. Zerrendetara iritsi berri direnak eta azkenak sartu direnak etorriko dira. Eta beste galdera bat ere egiten diegu sindikatu horiei. Zein sindikatuk defendatzen alditu erabat prekarioak eta osatu gabeak diren lanpostuak? Zailtasun handiko plazak elkarbizitzan, jarreran, portaeran, lain nauturetan zein oinarrizko gabezietan premia eta arazo indize sinestezinak dituzten taldeak. Zein sindikatu motak defendatzen ditu bere langileentzako hain lanpostu gogorrak eta hainbesteko lan prekarizazioa? Bertzealde, euskararen defensa den gure bigarren helburu estrategikoari buruz hitz egin nahiko genuke. Eta galdera hauek ere bota nahi ditugu. Nola eragingo dute irakasle horiek gure egunerokoan? Nola egingo dute zaintza adibidez D ereduko taldeetan? Nola egingo dute patio guardia bat? Zein hizkuntzatan zuzenduko zaizkie D ereduko ikasleei? Denok dakigu gaztelaniaz egingo dutela. Beraz, berriz ere baztertze historikoaren aurrean aurkitzen gara. A ereduko ikaslek bermatua izango dute bere hautua, hezkuntza jarduera gazteleraz egitea. D eredukoek berriz, bere hautua izan den euskaraz egitearena urratua ikusiko dute. Era bateko erasoa da gure ikasleen hautatze askatasunaren aurka eta gure komunitatearen aurka. Azken hitzetan, baztan ez da postal bat, baztan ez da parke tematiko bat, komunitate bat gara, herri bat gara eta gure ezaugarriak ditugu. Eta zein da nagusiena? Gure kultura eta gure izatea euskaldun izatea dela.